Bermeoko udaltzaingoak 21 pertsona salatu ditu asteburu honetan lokaletan egoteagaitik edo botilloia egiteagaitik. Gogorarazi behar da lokal hauek itxita egon behar dutela eta botilloia egitea erabat debekatuta dagoela. Udaltzaingoak beste 16 lagun ere salatu ditu 4 pertsona baino gehiagoko taldetan egoteagaitik edo orduz kanpo kalean egoteagaitik. Bermeoko alkate Aritz Abaroak esan du, elkarrenganako errespetua ezinbestekoa dela eta jarrera hauek gogor salatu behar direla. Beheranzko tendentzia ageri den arren Bermeon, herriko datuak oraindik ez dira batere onak esan du Abaroak eta zuhurtziaz jokatu behar da. Gogorarazi behar da birusaren transmisioa altua dela. Ezin gaitezke lasaitu, dio Abaroak. Jakin, badaki ahalegin handia egin dutela bermeotarrek hilabete hauetan zehar. Orain, ahalegin horri eustea dagokie bermeotarrei eta noski arauak modu solidarioan betetzea. Aritz Abaroak gaineratu du, lokalak ezin daitezkela zabaldu eta erabat debekatuta dagoela botilloia egitea. Herriko udaltzaingoak bere lana egiten jarraituko du eta horrelakoak ikusten dituenean legea betearaziko duela gaineratu du. Aritz Abaroa, Bermeoko alkateak esan du, guztiok dakigula gehienez 4 pertsonako taldetan elkartu gaitezkela eta ordutegi batetik kanpo ezin gaitezkela kalean egon. Berak dion moduan legea betetzea beharrezkoa da, guztion osasun eta etorkizuna baitago jokoan.